Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Bilbon gara gaur, Ibaizabaleko uretan erlojupeko estropada dugu, Bilboko bosgarren bandera eta abuztuko azken neurketa San Migueligako arraun elkarte guztientzat. Eta Maria jaisten ari da, hemen beti lan handia egin behar da estropada ere honetan eta gaurko baldintzetan oraindik gehiago. Ea zer diuen gure adituak, Ibon Gaztainazpi, egunon. Baita zuri ere, Mikel. Zer diozu ba, atzokoaren ostean pilpilean dugu liga, oraindik Hondarribik errenta ederra du, 6 puntu, baina atzoko estropadaren atarian 8 ziren, Orio gainera moralki ba gora, atzoko garaipen ederrarekin, eta ligari begira oso puntu baliotsuak gaur, batipat, Goikaldean, ez da? Hori da, Orio eta Hondarribia, 6 puntutako aldearekin daude, Kontxaren atarian bai, baina niri iruditzen zait, ligako lehenbiziko bi sailkatuak, ba gaur ez daudela ostegunera begira, eta kuadrila ikusi besterik ez dago hori ikusteko. Bestela talde asko, gaurko erlojupeko gogorrontan, ura behera doa, baina bueno, dagoeneko ura asko jetxia dago, eta hor, kosta egingo da hor batez ere Guggenheim parean, eta ondo gutxi dago, eta nik uste dut, entrenatzaile batzuk behintzat, ostegunerako bueno, klabe horretan, jarri direla, eta bueno, pixka bat hori, beste erlojupeko bat, azkeneko Orion izan zen, eta goiko borroka horri begira, Mikel. Ederki, ea zer dioen Sara Gandara gure lankideak, badira, klub batzuk, beko postu hiekin ere lotura dutenak, asteburu honen atarian keskatuta izan ditugunak, baina atzo San Pedrok pausu ikaragarria eman zuen, eta matematikoki ez, baina ia seguru libre dira, Bermeok ere eman du pausu hori, eta Astillerok 11garren bukatu arren, badaki ez duela maila galduko, ez dela playoffean izango arriskutan, eta antzematen da aldaketa asko, eta pentsatzen dute alde hortatik tentsioa baretuko zela, ez da ordezkarien armaila horretan, beheko klubei dagokienez. Egunon Sara? Baita zure ere Mikel eta Ibon eta ikusentzuleak ba egia san, libratu dena bai, zierbena da matematikoki eta hementxe ditugu San Pedrotarrak eta Bermeotarrak pixkat lasaiago 11garren toki hori Astillerok hartu baitu. Ikusiko dugu gaurko estropada honek zer emango duen hemen Bilbo alde honetan eta jakizue baita ere gaur Galizian egun handia dela, horren berri ere emango dizuegu jakina. Badakizue, ligara igarotzeko playoffak jokoan direla, atzo jokatu zen lehendabiziko jardunaldia, Perillok egin zuen demorarik onena, ondoren Bueuk, eta gaur esan bezala beste proba bat dute bertako traineruek, esandakoa. Esango dizuegu bertan zer gertatzen den, eta jakina estropadan zehar gaur hemen ordezkariekin hitz egiteko aukera izango dugu beti bezala, bide batez eguraldia pixka bat goibel daukagu, laino ugari eta temperatura 21, 22 gradu ingurukoa, esandakoa. Ikusiko dugu gaur Ibaizabaleko uretan zer gertatzen den, Mikel. Erki zara, zailkapenean gogoratu, Hondarribi dugula buruan, 161 puntu ditu, zailkapen nagusian, Oriok, 165 bost bandera Hondarribiak eta Oriok lau, Kaiku hirugarrena da, 145 punturekin, bi bandera ditu Kaikuk, eta Kabo da, laugarren tokian, 103 punturekin. Hauek, Orezko txandan izango dira, gogoratu gaur, zailkapena erabaki horra dela, txandak ez direla sosketatu eta horren arabera antolatu direla. Lehenengo txandan azken lauak, lanari ekiten lehenengoa, zailkapeneko azkena, betiko usadioa jarraituz eta gero, minutuko tartean, beste arraun elkarteak. Goiti gauzak lehen bitokitan hor dantzan, eta beste dena ematen du nahiko garbi dagoela, Kabok ere, laugarren postuari begira, 6 puntu ditu San Juanen aurretik, 3 estropada falta dira, hor izan daiteke dantza. Bekaldean, Astillero 11garren, 64 punturekin, Urdaibek 64 eta lau garaipen, lau bandera, horrek esan nahi du berdinketa beti Urdaiberen alde izango dela, eta argi dago gaur San Pedrok okerra hundirik espada, duen errenta horrekin lasai xamar jarduteko aukera baduela, Ibon. Bai, San Pedro gazteburu, azteburu atzo estropada borobila egin zuen, Galiziako azken asteburua eta gero nabarmen gora egin du, eta beheko borroka horretan jarraitu beharrekoa, normalena, eta normala Urdaibaik Astillero hori aurre hartzea da, urte osoan hartu dio, baina estropada jokatu egin behar dira, puntu berdinean daude, eta nik uste dut gaurko Urdaibairen helburua lehenbiziko txanda honetan, okerrik ez egitea dela, abiriarik ez eukitzea, eta Astillero hori aurre hartzea, horrekin kitxo izango da, ustekabea bezala galanta litzatik eta. Bueno, bentxe dira, iadanik zaleen aurrean eta
zuen aurrean, lanean arituko diren lehen arraunlariak, lanari ekiten, Pedreña, Zebe Ballesteros ontziarekin hortxe dira prest, eta epailen agindutara kokatuta hortxe ditugu, eta ea, hasiera honetan nola aprobetsatzen duten egoera, eta nola moldatzen diren Ibaiko uretara eta korrontera. Eta hor, bali izan, garbi ikusten da, ura, hor azpiko buian, buia gorri hortan, oraindik ura bera, indarra galtzen joango da korrontea, baina orain ikusten dut guztiak, estropa eremuaren erdikaldetik jaitsiko direla. Hortxe dira prest. Azkeneko estropa Pedreñarena. Badoaz, hori da. Jai! Hasi da beraz jaun andreok, Bilboko bosgarren bandera dugu hemen jokoan. Esan bezala, San Miguel ligari aurtengoan dagokion 17. Jardunaldia da hau. Eta hemen txe mantillak prestatutako kuadrila, oraingoz behintzat San Miguel ligari agur esateko. Eta aldaketak, eta lehenengoa patroiaren aldaketa, azpimarratu behar du. Bai, hiru mutil aldatu ditu, baina batez ere patroia. Pedro Manuel Cuesta atzeko txopan jarri du mantilak, eta Borja Gomez, ibilbide luzeko patroia, lehorrean utzi, eta aipa dezagun, Pedro Manuel Cuestak, beste erlojupekoan, hori hona izuzen ere jokatu zuen. Orduan, ez zuen suerterik izan, han hortzai kapareko ziabogan, zara esan zituzten, ea gaurkoan. Irteran oso balantxoso, Pedreña, denbiziko pala horietan. 5, 4, 3, 2, 1, hor da Astillero. Kantabriako bigarren ordezkaria San Miguel Liga honetan. Lanean Astillero eta hemen ere entrenatzailea Jose Luis Cruzesek. Burua osteguneko zailkatzen zaioan eta etorkizunean honek ere patroi gazteari eman diaukera. Hori da, hemen ere hori zen nabarmenena. Iban Gomez, atzeko txopan, patroia aldatu dute, bi mutil ere bai, eta nik uste dut haue dagoeneko osteguneko zailkapen estropadan pentsatzen daudela. Eta naiz eta Urdaibairekin berdin duten egon puntutan, ikusten dute ia ezinezkoa dutela Bermeoko kuadrilari aurre hartzea. Eta lanari ekingo diona orain, hain zuzen Bermeo da. Bermeo lanerako pronto. Abante! Ura nabarmen, oraindik, bera nola triatzen duen. Eta lehen txanda honetan, aukera badu Bermeok. Badoaz. Kontua da ben entrenatzaileek, indarrak ere kudeatu egin behar dituztela. Donostiako banderaren atarian hortxe, eta gizon garrantzitsu batzuk gaur kanpoan dira. Bermeotarren artean, lau aldaketa egon. Bai, hori da, Eneko Banoren beke, David Iglesias, OJD ere kanpoan, eta gero aurten asko zaintzen ari diren Antoni Montenegro ere kanpoan, eta bazartu ditu Salvador Rua Aztelarra, eta kontrankekoak aldatu ditu, Peñat Aztelarra, Baborrean eta Fernandez de la Cuadra, Estriborrean. Urdaibairen gaurko helburuan ikuste dutela Astillero hori aurre hartzea. Bandera etortzen bada, hobea noski ez da. Eta hauentzat, azkeneko estropa da, San Miguel Ligan, aurten. Bermeon ez dira izango. Ez dute aukerarik, eta izatezkeotan oso larria litzateke gaur hemen gertatu beharrekoa, orduan playoffean arituko litzateke. Baina logikak esaten digu hori ez dela gertatu. Bueno, hor da San Pedro, lehen txandako azken ontzia, Intxausperen kuadrila, asko sufritu dute demoraldi honetan, baina azkenean esan daiteke lasai xamar jardungo direla gaurko honetan. Bai, bueno, tartea badute, 6 puntutako aldea Astillerorekiko, gogoan dut, Galiziko bigarren asteburuan, ueun, estormada jokatuta gero, ikeragarrizko hartu zuten zopakoa hauek, eta behira. Zarauzko estropadan eta gora egin dute gaur ere kuadrila errepikatu egin du Egoi Intxauspek, eta nik uste dut aurtengo San Pedro irregularronen bertsio ona ostegunerako ere kontutan hartzekoa badela. Estropada politiak egin ditu, besteak beste atzo. Hor da Urdaibai, hasi besterik ez da egin, 3 minutu eta 50 segundu lehenengoa lanean hasi denetik Pedreña hain zuzen, eta momentuz, esan daiteke Urdaibai eta San Pedroren artean tarte txikia dagoela. Segundutxo bat gehienez Bermeotarren alde, beraz
momentu hontan San Pedro erreferentzia onak markatzen ari da. Urdaibairen parean eta Pedreña eta Astillero baino bizkorrago. Korseinen garbi ikusi den, eh? Hor nola hartu duen kurba, bihurgunean nola baita esateko nola eragin dion baurrera Gorkaran berrik. Erdi erditik etxiko dira, eh? Gaur kontua da, orain igotzerakoan logikak esaten du, bueno, bastarrera etortzeko, baina hor Guggenheim parean eta horrek ikusten dugun bastar horren aurka, horren kontra ondo oso gutxi dago. Eta ez zait iruditzen zeharo estriborrera joango direnik, eh? Hor asko peatzen baita treneru. Lau eta hogeita amasei, Pedreña jadanik atzean geratu da. Ea ba, Astillero eta Pedreñaren artean ikusi, erreferentzia, 9 segundu gehiago. Eta hemen dira, beste kantabriarrak Astilleroko. Ia, nola moldatzen den, patroi berriarekin. Iban Gomez, zaila izaten da, patroi entzat eta. Estropada gutxi jokatu eta asmatzea. Nena, ziaboa horretan urak, begira bera, asko tiratzen du horbera. Lau eta hogeita zei. Eta uera nola eramaten duen korrontean. Chavales! Eta hemen urbiltzen Bermeotarra. De bandera ez! Bandera hitza, bandera duia da nik patroia. Akapar! Hemen datu. Osteguneko aprestatzeko modurik onena, gaur hemen ezorpa da jokatu egin behar da, eta aldik eta ondoen kompetitzea, lehiatzea izaten da kontu hemen. Astillero orain pixka testutu eta erreferentzi polita markatzen, Berme hori segundu bat, San Pedro hori bi, Pedreñari amar, une honetan Astillero. Astillerok Ziaboga garaian, lau eta hogeita zeikoa markatu du, eta hortxe dira, Bou Bizkaia traineruko arraulariak eta Aranberri patroia. Astilleroen atzetik izango dira, eh? Hortxe ba. Eta zazpi. Lau eta hogeita zazpi Urdaibairen. Eta orain bukatuko balitz. Horixe ustekabeko. Playoffera. Horixe izango litzateke, ikeragarria. Bueno, abasi besterik ez da egin. Bai, noski. Laur de matiokatu da eta behira orain Gorka bai, estriborrera. Gaur kontua da, orain estriborrera zenbat joan, zeharo joan, edo hori neurtzea. Asko gaten badira hor bastarraren kontra urik ez baitago. Eta hori kriminala izaten dako gorra, ondori gabeko urganean, arraunean aritzea. Urdaibai eta Astilleroren artean oreka dago. Parekaturi doaz orain. Urdaibai errekuperatu du Ziabogan galduta zuen segundutxo hori. Honezkeo hasi da pinganiloa zutan hor. Eta hemen San Pedro. Nahi ez dezula ere kirolaria zara eta gauza asko buruan eta batzutan komen izaten da astindu bat, ezta? Patroiak, entrenatzaileak, horretarako daude, besteak beste. Lau eta hogeita hamar San Pedro. Beraz, Astillerorena da, erreferentziarik onena lehen Ziabogan, lehen txandako ontzi hauen artean. Eta Urdaibai eta Astillero parekaturi ditugu. San Pedro irua segundora eta Pedreña amabira, hori da GPS-ak markatzen diguna. Eta hemen dator Pedreña, historiko bat, datorren urtean KL Ligan arituko den arraun elkarte historiko. Azkeneko estropada eta begira hor, goiko taldeekin Urdaibairekin alderatuta, hor garbi guztuen da, horreko arraunak, kuadroak eta ez dituztela behar bezala mantentzen. Hori askotan begiarekin ere asko ikusten da. Hor, irugarrengo mutilak, baurretik, hortxe, ezinik bezala. Beno, txanda honetako lehendabiziko protagonistarekin gaude, Kalisto Presmanes, Pedreñako presidentea, buenos días. Hola, buenos días. Entrevista de despedida, la que tenemos, Sí, sí, bueno, ya hoy se nos ha acabado el ciclo de 12 años que hemos estado en el ACT, y bueno, nos marchamos orgullosos de haber estado en esta liga, que pienso que es una liga muy buena, y bueno, y intentar ilusionar un poquitín a los remeros y eso para el año que viene, pues intentar ascender otra vez para la liga. De hecho, eso hemos comentado con Mantilla antes de la regata, mantener el bloque para subir la próxima temporada. Sí, sí, la intención nuestra es mantener, prácticamente ya hemos hablado con la gente y prácticamente vamos a mantener el 90% de la plantilla y vamos a recuperar a un
Remero, que haya estado con nosotros, para intentar confeccionar un buen equipo para el año que viene estar luchando en el playoff para intentar volver a subir otra vez. Suerte para Pedreña en la Liga RC1, Calisto. Vale, muchas gracias. Alaxe da gure bultzada Pedreñari, historiko bat, hasiera-hasieratik beti, San Miguel Ligan, eta laugarren amaitutare badira, 2005 urtean, urte honak, 5 gero jarraian, 9, 2010, 6 beti goitik, 2006 laugarren berriro, eta azken urte hauetan bera, 2012 amargarren, joan zen urtean ere bai. Bueno, hemen txeditugu beraz. Argi, ufa. Ustu. Bai, hori izaten da problema, goiko ziago gain. Korronteak tira egiten du, eta zabal hartu behar da. Gero, korronteak tirengo baitu. 10-0 bat Pedreñaren zat. Nahiko ondo hili da, aurrekalaria. Jose Antonio Garzia. Eta Urdaibai, orantxe estutzen, orantxe 3 segundu, astiller hori. Zeharo estriburrera sartuta Urdaibai, zeharo, Eta balizaren bila, hurbiltzen San Jose ontzia. Argi, barruko ziago honekin, eh? Aurrekoa, esperientzi handiko gizona eta segurutik jo dute hau. Segurutik. Gero korronteak berak tiratzen baitu, eh? 9:28:17. Astilleroren denbora, 23 segundu, bizkorrago. Eta hemen bermeotarrak. Begira, bazterretik, nola da zen Miker. Alaxia datoz ba. Hemen nahiko ondo badago, hor gugen jein parean eta daude komeria. Estri horrega sartu ezkera. Astillero, baino 4 segundu bizkorrago Urdaibai, hor San Pedro. San Pedro orain Astilleroren denboratan. Beraz Urdaibai, 3 segundura. Astillero eta San Pedro, eta Pedreña 24, hori xera behin-behineko zelkapenak ematen diguna, GPS-ak eskenitako datuak konparatu. Zolaikari Oiu, Aranberrik, 9:28:16, bat dira, bukera hortan tartea behera etorri da. Astilleroren aurretik bai, baina justutxo. Argi ibili daitezela. Horixe bai, izango litzatekela, ustekabeko ikaragarria igual. Baina, harritzeko modukoa, bueno. Ea horrein, laizte jasoko dute, abek erreferentzia. Hemen, pasai San Pedro. San Pedro ere bentxe dator. Bermeo tarrak baino, 4 segundu motelxeago. Urte bukaera ona, San Pedrok, oso irregular ibili dira, baina orain, Azkenean bloke baten aldeko apustua egin du, Intxauspek, eta horretxekin atera dira, zulotik horrela esan baldin badaiteke. Eta ezurdura honekin hasi zuen liga, bera bigarren toztan, Zapirein 5. Osa eta Azurmendi hanketik, Iñigo Loiz eta Beiro, kanpon ari dira geratzen, azken aldi honetan, baina asmatu dute. 9:40. Beraz, lan erditan, Urdaibai aurretik, baina justu, segundutxo bat Astiller hori. 3 segundu pasatxo San Pedro hori, eta 24 Pedreñari. Baina berriz ere orain, Urdaibai eta Astillero parean, eta hemen estropada badago. Erne, aurrez grabatutako elkarrizketatxo bat orain, Mantilla jaunarekin, Pedreñakoen prestatzailearekin, aguraren eguna haientzat San Miguel igari. Bueno, pues en realidad pues con ganas como en todas, ¿no? Pero bueno, pues sabemos dónde estamos más o menos, intentaremos hacer buena regata y poder acabar un poquitín contentos. Pues esperemos que nos amoldemos bien, ¿no? Tampoco es muy diferente a otras regatas que sean en Ría o lo que tenemos nosotros para entrenar por allí por Pedreña, que es más o menos parecido y bueno, lo único pues la corriente que quizá en esta regata beneficie un poquitín más a la primera tanda que a las siguientes, porque va a haber más agua y tirará un poquitín menos. Sí, bueno, en principio con la temporada que viene, pues esperamos que siga la mayoría de la gente que tenemos ahora mismo, intentar mantener un poquitín el bloque y poder traer a alguien de calidad para poder volver a ascender a la liga, a la ACT. Alejandro Mantillaren hitzak, gutxienez argi dago,
Arraun elkarteko mutilak ez direla sakabanatuko, eta hori jetxera baten ostean garrantzitsuena. Hori begira zerreta dutzaion gora duzkit Laredo, Castro, Arkote beraz, zero sakabanatu. Eta hor, mantilak arrazoi handi bat esan du, eh? Arrazoi handi bat bai, urrengo txandetarako korronteak gutxia gongo da, beraz horrek urrengo txandakoak, bueno, baldintza horiek esan dut, baina ondo gutxiago. Eh? Eta hori, hori oso txarra da. Lagun txarra. Lagun txarra, oso txarra ere. Bermeok ezin duela bat artea zabaldu. Astiller hori bi, San Pedro hori lau, eta hirugarren luzean ari gara, Ibon. Bai, bai, harri-garria denentzat ere, eh? Ba, 13 minutuan, 2 segundora, eta 2 segundu ez da bentaja, eh? Ziaboga txar bat edo oker gutxi behar da. Pedreinak azken maniobra egin du, 15-0-1. Hortxe dira Pedreinakoak, eta uste baino zailtasun handixiagoak Bermeotarrentzat. Aurretik dira, txanda honetan, bai baina tarte txikiarek, hemen Astiller. Argi baziago gari, eh? Ondo, nahiko ondo, ziago. Eta 28 minutu erdi bat, 32 segundu zehazki Pedreinak. Astillerok joko du orain, eh? Erreferentzia jakin da. Ikaragarria litzateke gaur Bermeotarrek kale egite. Eta, bueno, Bermeo Gaztilleroren aurretik bukatuta ere, 15 minutuan segundo bakarra Gaztillerori, ari gara hundia ikusten, eh? Oiarbide jaunarekin gaude hemen, Libiakoen ordezkariarekin ikustu ere, egunon. Egunon. Atzoko estropada bikaina, eta gaur ere borrokan, Astillero eta Urdaibairekin. Bai, bai, hor da biltza bi iru segundutan, eta ber, aguantatzen dugun hor, eta atzoko estropaia, zehose, probetxo ondi jateatze diogun. Gaurko estropadaren muaz, zeiritzi. Bueno, peculiara da. Uste dugu korrientia lola dagoen, eta, bueno, baino, hemen suertia dugu denak berdinetik jute gela, eta hor, ez dago zerren arazorik. Sorte Olivia dentzat. Eskarik asko. Amalau eta 26, Bermeotarren denbora. Eta azken luze honetan ez dutu beharrean dira. Bai, bai. Eta ez daukatena da, bat ere koltsoirik, margenik, hor ba, eta ez diogu inori opa ez da ino ere, zerbait aberiaren bat, egotu zan bat askatu edo, hemen asko dago jokoan, eh? Hiru segundu orain, Urdaibaik Astiller hori, bost San Pedro hori, 37 Pedreinari, baina tartea, uste genuena baino, mugatuagoa. Nik uste dut zabalduko duela Urdaibaik, eh? Orain nekea pilatu ala, kuadrilaz asko ere gehiago da. Segira, nahi momentuaren datoa, Ibon, ikusentzuleok. Geldi. Ez da ondatu, eh? Mugitzen da. Eta, gukazkotan, anemometrorik ez daukagunean, banderei begiratzen digu, eta hemen txepare pareko bai, nola dago. Geldi dago. Hor da San Pedro. Kandelare ez duk itzalduko, gorko izak. Balantza, aurrekalaria sartu duene. 14:33. Beraz, Urdaibai baino, 6 segundu gehiago. Eta orain Bermeotarrak Astilleroren aurretik dira, ontzi bat, 3 segundutxo. Azken luzean, orain lau, hori da. Hau da normalena. Baina, diferentzia hau, lehen luzean, gehien ez bigarren luzean, baina azkenengo luzean, Ibon. Ba, pentsa atzo, Urdaibaik, lehenbiziko luze kategorikoa egin zuen, 8:09 segundo aurretik ibili zen, kale hobea eta nahi den guztia. Baina, eta Astillerokoak ere zer pentsatzote dute? Hain gertu dutita? Ba, gustuko baduzue, presidentari galdetuko diogu, Garate jaunarekin bai gaute hemen, muy buenos días. Hola, muy buenos días. Bueno, estáis plantando cara a Urdaibai en esta quinta bandera de Bilbao, eh? Creo que sí, creo que hoy están dando lo que es el equipo en sí y estar, pues eso, a pocos segundos de Urdaibai es una cosa importante para nosotros y de cara a lo que nos queda de temporada nos puede venir muy bien. ¿Estáis mirando para la Concha? Sí, la Liga acaba hoy y hoy estamos mirando para la Liga, para dejar un buen sabor de boca. Creo que este equipo, lo peor que va a tener va a ser el resultado y lo mejor lo que ha madurado y lo que ha mejorado y lo que va a aprender para temporadas venideras. Pues mucha suerte para Astillero, gracias. Muchísimas gracias. Garate jauna orain, ari da Bermeo tartea zabaltzen, Astiller hori 6 segundu. Eta orain pixka bat azeituko dira. Bermeo Urdaibairen jarraitzaileak, Ibon? Bai, bueno, pixka bat... Hau da normalena, eh?
Nik ez dut uste. Playoffean ere luke arriskuri behar, baina jakina, playoffean bate daki. Baina... Maniobra txar bat, itxasoaren egoera, han bertan gainera, Bermeon. Aberiaren bat, mutilien bati nobedadea egin. Hori da, akabo, hori da. Horrelako baldintzetan, beti larri ibili beharra dago, erne ibili beharra dago. Begira nondi datozen, eh? Eta... Orantxe ari dira, tartetxo bat lortzen. Lau segundu Urdaibaik astiller hori. Estropadaren... Urdaibaik, lau bandera irabazia dituela demoraldi honetan, aurrera zara. Hoize, estropadaren buruan da Urdaibai, eta mentxe gaude Agustin Aramuru presidentarekin, egunon. Egunon. Bueno, hoy también, en la cabeza de regata, pero... Vamos, astillero está haciendo un regatón también hoy, ¿eh? Sí, está revelando. Se ha estado dormido estas regatas pasadas y hoy parece que nos queda amargar el día. Ya veremos a ver lo que pasa. Hemos sabido esta semana que habéis decidido renovar a Salsamendi, ¿os ha contestado ya o todavía no? Bueno, ahí estamos. Yo creo que se quedará, pero bueno, ahí está. Veremos a ver qué pasa. Es que recasco. Orantxe Pedreñak amaitu du 20:17 Pedreñarentzat. Azken estropada hauentzat San Miguel Ligan eta hemen da astillero, bai astillero. 19:30 astilleroren denbora eta Urdaibai astillero baino 4 segundo bizkorrago. San Pedro hori 7:08 bostera ere igo da tartetxoa. Hortxe dira Bermeotarrak. 20 últimas. Vámonos. Azken txampa hori eskatzen du Gorka Aranberri. Haiekin sartuko gara barura. Vamos al fondo. 15. Sigue. Acaba. Dira, hortzak ez dutu eta azken txampan egurra ematen. Astiller hori bost, San Pedro hori 9. Urdaibai, eh? Urdaibai! Bai! 19:24. Ondo sufrituta, eh? Azkeneko luzean. Batez ere zartu dut egin taza. 19:24. Hemengo marka, Bilboko bandera joko handela. Castro, 19:34. 10 segundoan, 2008an. Gaur ere baldintzari onenak ez. Errekorrak eta egiteko normalean, bueno, Maria punta behar baitu. Bajama hori bai, errekorrak eta itxaz beran egiten dira. Denbora oso ona. Denbora gaipatuta. Atzo markarekin da jardun ginen, Elkorte Inglez banderan, atzoko estropada ere mugan, atzo Portugaleteko banderan, 18:40, 18:60, 2009an, Castroren marka, atzoko demorak ikaragarriak izan ziren. Harrigarriak. Hori da, hango referentzia. Eta baldintzari niretzako ondenean, ez dut marka girorik etzen. San Pedro, azken txampan. Badator Libia, bai, 19:23. Hauek ere kontuan hartzeko denbora, Miguel, denbora oso politia eruditzen zen. Urdaibaik 19:24, astillerok 19:30, San Pedrok 19:33, Pedreñak 20:17. Urdaibaik astiller hori 5 segundo, San Pedro hori 8, Pedreñari 40:13. Hortxe, zubi-zuri-zubia, izozakiren dorreak ere bai. Eta jaun andreok, erreferentzia bat badugu hemen, Bermeorena, 19:24. Eta gainera, lau arraun elkarte hoientzat, aurtengo lanak San Miguel Ligan, amaitu dira. Pedreñak galdu duelako, maila, matematikoki, astillerok playoffa jokatu beharko luke, baina ez du jokatuko, Kantabriar bat estatutuen arabera, araudianen arabera, mantendu behar delako San Miguel Ligan, eta amaieran 9. da 10. San Pedro eta Urdaibai, hoiek ez dira izango azken bi estropadetan Bermeon eta Elkorte Inglez banderan. Iragarkientzat tartetxo bat eta berehala bigarren txandan, Zierbena, Portugalete, Tiran eta San Juan. When you walk Kompromisoa dugu ingurumenarekin. Heziketarekin.
Elkartasunarekin. Berdintasunarekin. Denak dira EITB. Horregatik lortu du EITB-ren gizarte erantzukizunak goreneko onirizpena EITB. Agur bero bat berriro, ikusentzule zareten guztioi. Ibaitzabaleko uretan gaur Bilbon, Bilboko bosgarren bandera jokoan, abuztuko lehen azken markatu estropada, San Miguel Ligaren 17. Jardunaldia, eta bigaren txanda astear da, Zierbena, Portu, Tiran eta San Juan, zelkapeneko erdian direnak, San Juan bosgarren, 87 punturekin, Tirane 80, Portu Alete 89, puntu bat bakarrik hortantzan, Zierbenak 77, lehen esan dugu, argi zegoela demoraldi honetako etorkizuna lehen txandan aritutako traineruentzat, baina, Ibon, datu bat ere hor dago, Zierbenak estropada kaskar-kaskarra ingo balu gaurko honetan, edo gora beraren bat izan, da puntu gutxi bildu, matematikoki litekena da, San Pedrok aurreratzea. Hori da, oso zaila dauka San Pedrok, Zierbena 7 puntu, engainetik dagoelako, hori xe da orain txebertan dagoen aldea bitren iroguen artean, baina, bueno, gertaliteke, ez da, kirolean gauza gertatu egiten dira, eta zai egon beharko du, ea San Pedrok. Dirudien bezala 9. Bukatzen duen, edo 8. Egin, eta azken aste buruan ere, parte hartzen duen estropadetan. Ba, tatu hori bai gainari pineta gero, hemen txegara, prest eta arraunlariak ere bai, urrengo txandari, bigarren txandari ekiteko, eta Zierbena hasiko da lanean, Zierbenako gainera, beste motivazio bat ere badute, espreski patroiak, baina mutil guztientzat, Karpintero baita, Zierbenakoen patroia, patroien zelkapenea, Lakaixa sarian, aurrena, horregatik darama elastiko zuri hori. 21 puntu ditu Karpinterok, Aranberri, Urdaibaikoak 19 eta Asier Zurinagak 13. Eta hauei ere ondo atera zaie urtea. Uztailean eman zuten euren onena eta errentarekin bizi dira. Hor da bera Zierbena. Oso ondo irtera, Oreka, oreka, orekan. Ola bezala, tabla bat bezala, nivel-nivelean. Eta bizi, oso bizi ere. Oso irtera polita. Polita. Eta aldaketak bai, gaur Zierbenakoen ontzian. Entrenatzaileak, zuntzunegik, lau aldaketa egin. Lau aldaketa egin ditu eta dantza gutxi, Markel Elortza eta Carlos García estriborrean sartu ditu. Eladio Sánchez aurrean jarri du, brankari lanetan, eta Álvaro Gallego eta José Ignacio Rodríguez. Gaur zapatileak etxean utzi eta lanerako dira. Begira, kuadroak eta zeinen ondo, anguloak eta zondo mantentzen dituzte. Eta irtera puntuan Portugalete. Garma patroen lanetan gaur. Atzo John Dukeri eman zion aukera Josean Aizperro. Hasi da lanean Portugalete. Kurtuta, erabat, Garma patroia, eta patroiaren aldaketa ipatu du, eta dantza pixka bat, eta beste bi aldaketa ere bai. Bai, bi mutila aldatu ditu, eta patroia, Iñaki Oiagez Polio barrura, eta Igor Agirre Gomezkorta, Oriotara barrura, eta Pedro Patiño, eta Mikel Portularume, lehorrean utzita. Eta berez, taldea eta ikusita, erlojupekoan, ondo moldatu beharko luken taldea, besteak beste, Aizkorrok prestatu dituen taldeak, Urdaibai, Orio, horlojupekoan da poliki aritu izan dira. Irteran Tiran, zelkapeneko 6. Da, baina Portugalete eta Tiranen artean puntu bakarra dago, Galiziaren alde. David Álvarez, estatxa hartuta. Eta hor dira moainako. Ekin diote lanari. Aldaketa desiente gaur, bost. Mardo kontrañerua. Hori da, bost aldaketa egin ditu, dantza gehiagik ez, baina Jose Manuel Costa, Martin Novaiz, Ermelo, aurrekalari lanetan, eta bagorrean, David Costa, eta Adri Almeira. Ea Tiran, nik uste dut hauek dagoeneko, osteguneko, zorpadan pentsatzen, segurazko. Urteetan, gainera,
gaur estorpada jokatu gaurko egunez, eta eskotan hemen geratu ere egiten dira, zelkapen estorpada prestatzeko eta bat. Ea gaur, ba, ortengo tiran irregular honek ze aurpegi irakusten diguen. Tiran, badoa, momentu zirbena baino segundutxo bat bizkorrago, baina referentzirik onena Portuk markatu ditu, tirani bat, zirbenari bi. Eta San Juan, lanerako pronto. Eta prez! Hortxe doa! Hortxe du estatxa Ormazabalek. Eta hemen dira Joseba Fernandezek prestatutako gizonak. Aldaketa zalea da Joseba, baina gaur dantza pixka bat eta hiru aldaketa. Ja, nik uste dut sekulako aldaketa ikutsina egin ditula, hiru. Josuaren kasuan hiru bakarrik esango dugu. Kortajarena González eta Tamayo Barbera eta begira, eh? Irtera bizi-bizi, zeinen ondo ikusten den. Eta orain zabaldu egingo dut erronketa, eh? Beñate Itzagirre, Espribo horren da Ibal López ababorren erritmoa markatu. Itzagirre, Espribo horrean, da pixo bat egon kortzen ari da, eh? Makekoa. Hori gauza ere gala, horrelako arraunariak izatea entenatzailearen zate beti da oso lagungarri, beti irtenbide bat baduzu, bat gehiago. Bueno, ba, Erne, entenatzaile baten hitzak, Dani Perezen hitzak hain zuzen tirango prestatzailearen azalpenak gaurko estropadaren atarian. Sí, es cierto que va a ser una regata dura, entonces en ese sentido y contando que es una contrarreloj, tenemos ganas de hacerlo bien, ¿no? Aparte ayer nos salieron bien las cosas y precediendo un poquito al clasificatorio de la cancha, de la Concha, tenemos ganas de salir con buen resultado. Sí, entran 5 remeros de refresco y a ver si también nos ayuda un poquito contando eso, que es una regata casi cerca de bajamar y muy dura. Al final, bien, llegamos enteros, llegamos frescos y sobre todo pensando todo el año casi prácticamente, como poco nos jugábamos en liga, pues pensando en entrar en la Concha, ¿no? Tenemos ganas de acabar bien las últimas regatas de liga, lógicamente, pero es inevitable que el equipo tenga la cabeza en el jueves. Lau eta berrogeita bat zierbenak, txanda batetik bestera aldaketa, ea joan etorria eginda gero. Hortik etor daiteke, zelkapenean gaur nobedaderen bat, Ibon. Lau eta berrogeita bat zierbenak, adibidez, lau eta hogeita zei astillero, Urdaibai lau eta hogeita zazpi eta San Pedrok lau eta hogeita mar. San Pedro eta zierbenaren artekoa jarraitu behar dugu, zelkapenean zierbena sortzigarren, San Pedro bederatzigarren, zazpi puntu, hau hasi besterik ez da egin, baina askotxo ematen du ez da, lehenbiziko luzean amala usagundo. Asko dira. Urak, bunaren korriente gutxiago izango da, lehen mantilak izango da, ura ere bai, ondo gutxiago. Oso ondo ziago ga, bate balantzarik egin gabe. Aktualetek, lau eta hogeita amazazpi. Zierbena baino, lau segundu bizkorra. Baina astillero baino, amaika okerra, datua da, datuak dira horiek. San Juan Porturen denboratan ari da eta tiran bi segundu motelago. Beraz txanda honetan San Juan eta Portu erreferentziarik onena markatzen. Ea ba hori. Juan etorria eginda gero, orduntxe erreferentzi egokien. Eta begira hor, irudi horretan, zierbana ikuste dugu, gora etorriz, ez da estriborrera sartu. Hor ondo gutxi da, akaso korrontere gutxiago. Hemen askotan ikusten ditugu kuadrilak arraunda erraun, baina hor erabaki asko ikustez direnak hartu behar dira. Asko. Batetik joan, bestetik joan, ez da kanpotik ematen duen bezain esara, erresa. Hemen tiran. Lau eta berrogeita bat. Astillero lau eta hogeita zeikoa markatu du. Eta Portuk lau eta hogeita amazazpi. Tiranek zierbenaren denbora, lau eta berrogeita bat. Eta Laurak Miguel Pedreña baino okerra. Alaxe da, segundu bat motelago, Portugalete. Ea orain San Juan. Hemen dira, arroxak. Isilik, hauek ere. Zorte, bazen egin! Bat! Portu baino bit segundu gehiago, eh? Elotea! Ba!
baina ederki ikusko da maniobra, eh? Nola bilatu daude. Zegoaz. Itxitxia. Itxitxia, eh? Ren, beti diogun hor, arrankatzea, sartzea, arrankatzea, ateratzea izaten da kontua. Abiadurari galdu gabe. Lau eta hogeita emeretzi. Beraz, txanda honetako ontzien artean, Portugalete, San Juan baino bizkorrago, eta gero Tiran eta Zierbena parean. Baina, aurreko txandakoekin datuak gurutzatuta, argi dago, lehen txandakoen kronoak hobeagoak izan direla, lehen luze horretan. Hemen Zierbena. Hor garbi ikusten da begira, eh? Hor treneruaren ondoan dagoen olatua, ondorik ez dagoenean altxatzen da hori. Eta zuntunegik begir, ez dator lehen urdei bai eta ikusi ditugu, erabat hemen estriborrera atorriak, hauek ez. Bueno, lehen biziko trenerua, bai, ba, gora, udaletxe aldera nola baita esateko, ba, ibaiaren erditik datorren. Portugalete, San Juan baino segundu bat izkorrago, Tiran irura, Zierbena laura. Horein kontua da, ziago hartzeko, zabaldu beharko dutela, eh? Zierbenako ordezkariarekin gaude, Jose Manuel Ortizekin, egunon. Egunon. Bueno, mucha diferencia estamos viendo de una tanda a otra, estáis marcando incluso peor tiempo que Pedreña. Eso estaba claro, ¿no? La mar tirando para abajo y la última tanda pues todavía lo va a tener peor de lo que lo estamos teniendo nosotros. Lo que pasa es que con la diferencia de nivel pues se notará menos que entre estas dos tandas, ¿no? Dejando al margen esta regata, ¿va a pedir Zierbena que Urdaibai devuelva la bandera que ganó allí? No. No, por tres motivos. O sea, primero, por respeto al patrocinador que ha pagado la bandera, por respeto al pueblo de Zierbena que ha colaborado con el club para que todo se desarrollase normalmente, y por unos deportistas que bueno, allí la ganaron en buena lid. No somos jueces, no entramos en las determinaciones de los jueces, pero los chavales, el mismo respeto que pedimos para los nuestros, queremos dárselo al del resto de los clubs, y por eso no la vamos a pedir de ninguna manera. Eskerrik asko y suerte para Zierbena. Gracias, muchas gracias. Azalpen garbia, Zierbenak ordezkariarena, bien bitartean uretan, 9:49, eta nolako aldaketa, Urdaibai 9:36 joan etorria eginda, Zierbenak 9:49 egun. Bai, San Pedro eta Astillero baino okerrago, bueno, baldintzak ere aldatu dira, Zierbenak ordezkariak esan duen moduan, eta Zierbenaren ziaboga, ba, arraun eskoletan, mutiko eskorrei eta neskako eskorrei erakusteko modukoa. Paregabea egin du. Eta Portugalete hor gogor lanean, baina momentu honetan San Juan kronorik onena markatzen ari da. Portu baino bi segundu bizkorrago, Tiran bostera, Zierbena zeira. Hor da jarenera, lan erdita. 9:45 izperroren kuadrilaren zait. Zierbena baino bizkorrago bai, baina hala eta guztiz ere Urdaibai markatutako kronotik urrutixa da. Eta San Pedro baino 9 segundu gehiago. Hori, eta jarraitu beharrekoa, nik uste dute Portugaleteren azken estropada ikusita, estropadak hobeto azten ditu bukatu baino. Alegia, lehenbiziko luzea batez ere, eta lehenbiziko estropada erdia hobea egiten du. Aizperro berez, erramintak eta arraun egin da, bueno, gogorzalea ere bada. Dai, ez dakik, nola dara matzan, baina hortik ere etorliteke. Aizea, oso ahul, aurreko txandan bataz bestekoa, 2,7 izan da, utxaren urrengoa, eta orain ere, hanen momentroa, iaia geldiri du. Tiranek 9:47. Ere hori eginda, David Álvarez patroia, ez du asmatu? Portu baino 2 segundu gehiago. Hor, arrauna sartu denunan, ez dira heldu patroiak, eta palada baten kale egin duen, argi eta garri. Hemen San Juan darra. Zau! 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 Zau!
Joanek oraindik asko du jokoan, bosgarren postua esan daiteke 97 punturekin seguru xamar duela, baina ez da gauza berbera liga laugarren postuan amaitzea, laugarren tokian kabo dago, 103ekin eta 6 puntu. Hori da, ez da gainditu ezin ezko. Eta nik uste dut, hauentzat, laugarren bukatzea eta azkeneko asteburuan horrezko txandan aritzea, ba bueno, urte on oso noni, ba ginda jartzea izango litzateke. Eta nolako kuadrilarekin gainera, eh? Aipatu behar da, gaur ere, Arrobiko 13 mutil dituela, barruan San Juanek, Joseba, Fernandezen kuadrilak. Hortan, Arrobi lanean, txapela kendu behar da, Asai Donibane eta Kaborekin bat ditu. Hori da, hau konzulotik kendu behar zu, Mikel, abe pixka bat, hor, kae bat ligan, ARF-en ikusten ari garen zuen eredua, Zumaia, Getaria, Ondarroa, Lekitxarra, eta abar, egia gore bai baitira, horrezko txandakoak aipatu ditut, ba, hori San Miguel ligan, horrela, puru-puruan, nola baita esateko, Kabo eta San Juan ari. Eta ala eta guztiz ere, Kabo laugarrena da eta San Juan bosgarrena zelkapen. Bai, bai. Bueno, ba, ea, zer nolako albisteak ikertzen dizkigun luze honek, momentuz San Juan erreferentzi honena markatzen, Portugaleteri 3, eta begira Ormazabal, hau ere oso denboraldi aipagarria egiten ari den patroi. Hori da, lehen ere Ormazabal arraunen da aritua da, beste trainerioetan eta bar, baina aurten Jotola Fernandezen hori da, berreskuratu egin du, eta nik uste dut patroi bat deskurritu dugula, eta batez ere, oparean, trainerua oso ondo ekartzen ari da. Estilo oso bereziarekin mugitu ere espaite egiten, baina ondo Ormazabal. Suso Núñez daukagu hemen, Tira Nontziko ordezkaria. Buenos días, Suso. Hola, buenos días. Con bastantes cambios los que ha hecho Dani para hoy. Qué bonito sería que te dieran un buen regalo. Feliz cumpleaños. Gracias. Bueno, hemos hecho 5 cambios. La idea era que remaran todo este fin de semana. Se ha quedado mano en tierra al final y bueno, pues yo creo que estamos haciendo una buena regata. Lo que pasa, las condiciones aquí hoy son muy duras, hay muy poca agua y bueno, por lo menos acabar esta regata con buen sabor de boca. Y el final de temporada nos comentaba Dani, pero pensando también inevitablemente en esa cita del jueves. Sí, también, ¿no? Pero bueno, si para llegar bien al jueves también es importante salir con un poco de moral de aquí, ¿no? Si llevas un palo grande, pues evidentemente vas a tener dudas toda la semana. Nosotros intentaremos prepararlo lo mejor. Creo que a nosotros nos beneficia más que haya olas. Este año no hemos tenido muchas olas en la liga y bueno, ya de momento cumpliendo y esperando eso, esperando la regata. Suerte para Tigan, gracias. Gracias. Zorionak Suso Núñez, bere urte betetzeguna eta hemen beti bezala lanean oso arduradun leiala, besteak beste laguntzaile batekin, berak furgonetan egiten dituelako bidaiak, traineroaren joan etorriaz arduratzen delako, eta hori ez da broma bat, galiziatiko nuntza etortzen. Eta lanera, joaten da, goizo, biharko egunarekin. 14:41 orain Portugaletek, lehen zierbenak 14:46 markatu du. Eta Urdaibairen erreferentzia da hemen, orain balio hartzen ari dena, Ibon. Bai, eta banderari begira ere, niri ez zait iruditzen gaur Urdaibaik bere estropadarik onena egin duenik, atzoko asko zer hobea iruditu zitzaidan. Baina Hondarribin ere hori esan genuen, eh? Bai, bai, eta bandera eramantzuten, eh? Denbora egin du bintzat, eh? 19:24. Bukerrez ikusten ditugu hemendik kontuak, ez du estropada egin, ez du estropada egin, baina 19:24. Lau luzeka irutzea boga, eta Ibaian, eta aur gutxikin. Eta aur gutxirekin. Hemen ondoaren kontua, sekularraunean eta ebilistenaren zat, oso gogorra egiten da, ba, behin bost, lau bost metro, baino gutxiagoko ondo gainean, arraunean aritzea, ba, arrauna pasatzen, doblea lana eskatzen du. 14:44 Tiranek, Portu eta Zierbenaren artean kokatu da. Eta ea San Juan. Egatelo xa! Uka hon! Aiba bat dios! Bazen! Aiba bikindo baiz gero gata! Bat! Dari! Alau! Ba! Erreferentzia horiek, orain bezala, obeizio oso baliagarri izaten dira mutilentzat. Hemen, normalean, bukaeran eta bai, ez da gezurrik esaten, normalki. Balizako erreferentziak garbiak, mutilak eta behar den bezala, erregula dezaten.
Horain ikusiko dugu, baborrak, balitza baino, abantean segi beharko. Ez geratzeko ontzia. Aurretik da, portu baino hiru bizkorrago, tiran eta zierbeneari zazpi, zaukuanez. Hortxe bani horan. Amalau eta hogeita emezortzi irugarren ziabogan San Juan darrentza. Bado azpazai doni baleko. Gauratu, Astillerok aurrez Urdaibaik amalau eta hogeita zei, Astillerok amalau eta hogeita sortzi, San Pedrok amalau eta hogeita amairu, gero San Juan amalau eta hogeita emezortzi. Eta San Pedro eta Zierbeanaren artean, lau puntu. Lau puntu? Hor, hirugarren ziabogan, eta urrengo lau handien faltan. Horrezko txandakoen falta. Bueno, jarraitu, inberko dugu. Adi, adi. Irutu zaigu momentu batean hori erabakita zegoela, baina oraindik ez dago. Zortzigarren postuaren jabe. San Juan beti errentarekin. Porturi lau bost, zortzi tiran eta Zierbenan. Txanda honetan. Txanden arteko datuak gurutzatuta, erreferentzirik onenak, bermeotarrenak. Eta zer dena izaren kontua, Miguel? Igandeetan, gure jarraitzaileek eta ondo guztiko dutenez, normalean aizea mugitu egiten da, normalean aizea gora egiten du, bera ere bai, normalean gora beti izaten da zerbait. Gaur ez gaude, kostan, bai, barrurago gaude, bai, txasua, mendi zenbat egite, zenbat miliatara, zei, zazpi, sortzi bat, eta txasuaren eragina, minez da antzematen. Hortik, ba, aizeak, ia, aldaketa gutxiago duela. Bilbo gainera zulo batean dago, horretarako da botxoa. Hori da, toki babesa da, zuloa da. Xavier Arraraz, San Juan darren presidentea daukagu hemen, egia san erreferentziak eta ematen dabil. Bueno, egunon. Kaixo, egunon. Arrobiko hainbat lagun gaurkoan, helburua sailkapen nagusian, ba, igual, kabo, hartzea, ez da? Bai, hortxe, hortxe da, ez, aber, gaurko estropanan aurretikoa, zola bukatzeri badaukagun, eta, bueno, ba, kabori murrizketa pare bat egiten badiago puntotan, ba, bueno, ba, hori da helburua, ez, beti etortzen gara aldan honena egitea, eta, bueno, horrein gozondo dihua. Segi, estropada ikustera, eskerrik asko. Agurra emanko nahiko nioke pedreinari, hainbeste urtetan gurekin egondana, eta zuerte asko padiotu datorren demoralditan. Hoize, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Giro legez, hortxe da, Arraraz jaunak emandako agur hori pedreinari. Historiko bati. Gaur maila matematikoki galdua zuen, baina gaur azken estropada, hori bai, zehatza da datu hori, hemen txegin dute Bilbon. San Miguel ligari da horkela. Bizi-bizi Portugal, eta begira aizperro bera, ze arpegi, horla horren duztan. Haze sufrimendu arpegiak, eterna bera eta. Bigarrenak izango dira txanda honetan, San Juanen atzetik, GPS-ak hori adierazten digu. Habek, bazterretik, Zierbenak ez bezala. San Pedro Zierbenari, hogei segundu sartu dizkio gaur. Hemen Portugalete, emeretzi eta berrogeita bederatzi. Bago! Bueno, ba, bizi-bizi, Javier González ekilitze egiteko aukera izango dugu, Portugaleteko presidentarekin, egunon. Eso, guardeon. Bueno, parece que la tanda hoy se la lleva San Juan, ¿verdad? No sé cómo están los tiempos, porque estoy mirando ahí y no veo, ¿no? Pero bueno, no tengo ni idea. No. Nosotros ahora estamos en otra idea. ¿En cuál? ¿En la clasificatoria del jueves? Claro, esa es la idea que hemos dado. Desde ya la debacle que hicimos, teníamos muy claro que nuestro objetivo es el jueves, ¿no? Estamos haciendo probaturas, el entrenador está probando lo que cree oportuno. Y bueno, las sensaciones, la verdad, que estamos saliendo muy contentos, ¿no? Ayer, pequeño fallo igual en una de los largos, pero las sensaciones fueron muy buenas, yo y también, estamos muy buenas. Entonces vamos a ver qué pasa cada jueves. Eso es, mucha suerte para Jarrillera. Vale, gracias, Era. Javier González en azalpenak. Hemen da, tiran! Amaitu dute Boañakoek, 19:42. Zierbenaren aurret. San Pedro, entzatorri ama. Ona, zalantzari gara. Eta begira Ormazabal bere mutila motibatzen. Bai, lehen aipatu dugu, ostegunerako toki bat behar dugu eta horre piperra ematen dio, mutilari, Arrolari. Oso ondo pasai doni bale.
bizi bukeran, eh? Aure bazterretik, estribor gainetik. Bai, bai, baina urde biren denbora begira, eh? 19:24. Tarte handia izango da, eh? San Pedro ez du gainituko San Juan, eh? Horantxe, Pasaio Olibanek, 19:44, San Pedroren atzetik, 4. Beti esaten dugu, joan eta etorri egin behar dela hemen kontuak ateratzeko. Esfortzu handia eginda arraunlari guztiak, estropada hauek beti dira eta gogorrak. Ona, ona, ekipo, ona! Begira, begira, eh? 19:44, horrekin irabazi du txanda San Juanek, baina erreferentzia aurretik dator, erreferentzia bermeotarrena da, 19:44. Hori da bandera irabazteko hobetu beharrekoa. Ondoren Orezko txandan Cabo da Cruz, Kaiku, Orio eta Hondarribia izango dira lanean. Hauxe da zelkapena, orain arteko bi txandak amaitu eta gero. Urdaibaik 19:44, gero Astillero, San Pedro, San Juan, Portu, Tiran, Ziervena eta Pedreña. Momentuz, 4 puntu errekuperatu dizkio San Pedrok Ziervenari eta Ziervenak zailkapenean zuen altxorra 7 puntukoa zen. Nik horrela, bai, botelazterrean beste bi errekuperatzeko aukera ikusten diot, Cabo eta Kaikurekin, bai, eta giroak zer egin duen ikusita, bat beharko luke, beste bat, Oriok eta Hondarribiak ikusita zer daukaten jokoan, nik kolan izango dute baina. Berela ikusiko dugu. Iragarkientzat tartetxo bat eta berehala Orezko txanda Bilboko 5. bandera. Emakumezkoen kirolanon guan. Kirol guztia, gustu guztietarako. Kirol aukeran, ETV Zaten. Agurterdi berriro, irudia bikusita esan beharrik ez dago non gauden. Hor da Guggenheim museoa, Bilbon, Ibai Zabaleko uretan gaur, San Migueligaren 17. jardunaldia, Bilboko 5. bandera dugu jokoan, eta ea ba, zer gertatzen den Orezko txandan. Zelkapeneko lehen lauak abiatuko dira, minutuko tartearekin lehenengoz 4. Cabo, gero Kaiku, jarraian Orio, eta azkenik liderra Hondarribia. Eta esan bezala, emanaldiaren hasieran azpimarratu dugu, Hondarribiak 6 puntuko altxorra du, 3 estropada falta dira, liga erabakitzeko. Donostiako banderak egutegian etena markatzen du, eta gero, iraileko 3. asteburuan, San Migueligako azken 2 estropadak izango dira, Bermeon eta Portugaleten El Corte Inglés banderarekin emango saia io amaiera demoraldiari eta atzo estropada aurretik Hondarribik 8 puntuko altxorra zuen Orioren aurretik, Orio gatzo erakustaldi eman, bandera irabazi eta 6 puntura murriztu du tartea eta gaurkoan oso estropada garrantzitsua jokatuko dute guztiek, baina batipat Hondarribik eta Orio. Bai, bai, ligarako lehia horretan, inolaz ere naiz da puntu bakarreko aldea izan, ez da berdina izango, azken aztebukaerari begira,
ba, 7 puntu izan edo 5 puntu izan, eh? Gaina ikusita bi exekuadrile atera duten da bar, hauek ez daude hasiera izan dugu ostegunera begira, eh? Hauek gaur liderrak Hondarribiak hori beste puntu bat atera nahi dio eta horiok nik uste dut gaur berriro ere Hondarribiari aurre hartuz gero batetik matematikoki ere borroka hortan bete-bete sartuko dela. Azken azte buruan Bermeon eta Portu demagun 5 puntu, 4 puntu, bueno, iraultza buelta ematea hori gertalitek eta lasai ederrean. Eta psikologikoki ere Donostiako banderaren atarian horrek izango lukeen eragina. Hori da, eta temporalia erabakitzeke Kontxa eta Liga jokoan. Ea ba, hortxe dira kabokoak, hor prestatu dira. Itxasbera ordu biterditan izango da, ikusi duzu edatoa. Ur gutxiago hemen, baldintza gogorretan lana, erlojupeko estropa da. Patioak hemen erakutsi behar dira. Indar hori. Badoa kabo! Gaurko honetan Martin Leborang gaztea txopan, patroilanetan. Eta beste bost aldaketa ere bai. Kabo, nori erabaki du Gustavo Vázquez prestatzaile. Bai, jauna, Martin Leborang atzeko txopan eta Alfonso Díaz, oiko patroia, lehorrean utzi du eta bost aldaketa. Hauek ere urtea zieran Gustavo Vázquez entrenatzaileak aldaketa gutxea egiten zituen. Eta orain, ba, pixkanaka ari da, ba, kuadrilea gehiago mugitu. Egira, arraunean zeinen elegant, eh? Anguluak eta korputzak eta bate batera gena. Arrobiko 12 mutil, gaur barruan. Hemen kaiku. Oso eskortak atzo, azken momentuan, titular dana sartu zituen. Lau aldaketa iragarrita baldin bat zeuden ere. Gaur ordea, ikaragarrizko aldaketa sorta. 6. Hori da, Mikel. 6 aldaketa egin ditu eta Tosta, 5 mutilek bakarrik errepikatzen dute, Medinak, Agirre Gomez Korta, Estindal, Salbaño eta Oskar Gomezek. Eta ipatuko nuke, ba, bi debutari sartu dituela espaldan. Zunbeltz Perez, Bahorrean eta Zirigorrean, Mikel Herrero. Atzo estropada handia egin da, kaiku, eta bueno, erabat gaurkoa ere lehiatuko dute. Noski kirolariak dira, baina ostegunean begira beti. Helburua ez da gaurkoa, beste batean. Eta begira nondi dabilen Jose Luis Korta, kanpoko balitzen inguruan. Normalean bizikletan ibiltzen da, hemen estropa jarraituz. Hor da hori jo, pronto. Amar segundo, listo ando, quietos. Listo ando. 4, 3, 2, 1, ¡va! Hor dira, hori jotarrak. Ekin diote lanari. Ea ba. Eta San Nikolas ontzian aldaketa pare bat gau. Hori irabaki du Makasaga prestatzaile. Hori da, estri horrankeko aldatu du, Igor Makasagak, Josu Indo Barruga eta lehorrean Unai Etxeberria. Eta treniruare beste muturrean, Mikel Azkarate Brankan, eta Endik Alberdi lehorrean, eta gaur, ba, azken aldian de 70 bezala, hoi erraizpurua, eta Alexander Esteban, estropadari gabe, azteguna. Segi luzatzen irakoitzea izan, txampa jo dute, eta orain pixkanaka, arraunketa luzatu, eta ritmoa fetxe ingo dut. Eta irtera puntuan Hondarribia lidera. Atzo bizi atera zen Hondarribia. Ritmo oso altuak, ea gaur. Hortxe doaz. Aldaketari gabe gainera igor. Bai, hori da. Aldaketarik urtu bat ere egin. Hau da Mikelek azken, Mikel Orbanen ontzek azken aldian. Treneru, amalaukonen aldeko apustua egindu. Bai, zarautzen hau ez diren, Hondarribian ere bai. Eta guna esan genuena, pixka bat hor ibili du. Urtean zehar Ander Zelaia eta Mari Eskurrena ibili ditu. Ez dira horreko hirugarren tostan. Eta guna, badiru di, azken estorpa dagoetan, Mari Eskurrena dala. Eta bestetik, ba, oiko kuadrilea. Atzo ere estropa da politia eginda, Oriok bandera kaikure gertu, baina Hondarribia amalau amagoz minutuan hortz izan zen lehenbiziko kaletik, eta... Ba, hasi da leia,
Orio erreferentzia honen amarkatzen ari da hemen. Segundutxo bat Kaikuri eta Hondarribiri, Kabori bi. Ohorezko txandako lan hauxe da. Eta goazen protagonista berri bat ekartzera, Mikel Orbañanos, Hondarribiaren prestatzailea. Hauxe duzu estropada atarian Euskal Telebistari esan dako. Bai, guztua gatozti, zuk esan da bezala ba, gaur beste estropada ditzangoa, baina bueno, gaur alegin duko geha, ba, atzo ingen duen lana, berri ze uretan iten ez, eta bueno, a ber, gauzak ondo ateratzeian, eta alabaldin bada, irutzi zait, ba, bueno, garaipeneako horri biliko gehala. Bai, ondo bat horki gula irutzi zait guri, eta esan da bezala, irutzi zait lan txukune egiteko gai izango gehala, eta, a ber, garaipenetik gertu gabiltzan. Ez, momentuz erabaki deu atzoko taldia mantentzia, eta, bueno, a ber, ondo ateratzen gauza. Noraino joan den Kabo, Ibon? Urruti, patroia ere aldatu du. Eta, nio, bera, kaskarra izan da hori. Claro, korrentea ere bera, eta hor esperientzia ere, bueno, beharrezkoa da. Hor oker gutxi behar du, ura bera dela, ba, galdu duen bezala, hiru lau metro galtzen. Hori joko Hondarribiri bat bi, Kaikuri bi, Kabori iru. Horixe da GPS-ak markatzen digun diferentzi. Eta hortxe da balitzaren bila Bizkaitarra. Hauek patroirik ez dute aldotu, eh? Ondo herri joan ez egotzen duen gizona eta aurrekalaria ere ez. Begira, eh? Ziagoa. Pea, pea egin da. Lau eta hogeita amabost. Kabok markatutako denbora ere, horixe izan da lau eta hogeita amabost. Astillerok lehenengo txandan lau eta hogeita zei, Urdaibaik lau eta hogeita zazpi, San Pedrok lau eta hogeita amar. Oriok orain, Hondarribiri bi, Kaiku eta Kabori lau. Ea, referentziak, eh? Orio eta Hondarribiak beste txandekin. Eta gero, kontua da, abe baldintza txarragoak baldin badituzte, aurre hartzen dionak, demagun orain bezala, Orio Hondarribiari erreferentziarekin, ea trenerurik tartean zartzen da. Hori da. Txanda iruditzen zait, bi hauen arteko kontua izango da. Segundu bat bi, hor dago lehia. Kaiku eta Kabo aldaketekin eta beste helburuekin abiatu dira gaur. Begira, ziago gara. Lau eta hogeita amar, hori jo. Batere aitzek piari gabekoa. Eta... Iru segundo, Urdaibai baino nekezago. Ja, baina joan da etorri egin behar da, Ibon. Hori da. Erreferentzi hori gaurko egoeran ez da balio gara. Nik orain... Txanda barrukoa bai. Hori da, nik Hondarribiari orain bentaja bat ikusten dio. Hondarribiak Joseba Amunarrizek ikusiko du Orio nondi doan, alegia. Bazarrera joaten den, ezen joaten, Orio gez, eta bueno, ikusita demagun, ba, parean direla, bueno, Orio hemen diziak, eta nik nire hortan jarraituko diat, baldintza berdinetan joateko. Hori egiteko aukera badu, eta nahi badu aldatu, ba, hori ere bai. Hori ere bai, Orio gez duena, espaitaki Hondarribian nondi datorren. Ikusten dugunez, begira, Orio estriborrera, Kaiku baino estriborrerago. Ama Guadalupeko atrainerua. Lidertzan dugun Araun Elkartea da Hondarribia, eta lau eta hogeita amaika. Hori jo baino, segundu bat gehiago. Hori jo beraz, txanda honetan, horrezko txandan lau eta hogeita amar demurarik onena, Hondarribik bat gehiago, eta bost segundura, Kaiku eta Kabo. Dena kontuan hartzen baditugu, Astillerorena da erreferentziarik onena hor, lau eta hogeita zei, baina esan dugu, hori ez dela guztiz balio gara. Orio eta Hondarribiren arteko hori da zaindu behar duguna, segundu bat bi, hasieratik Orioren alde. Kabo zeira eta Kaiku zazpira. Hemen hori jotarra. Hori da, irakotzen zen duen, hemen da holako horra. Hau baita, hor baliza hori utzi beharko dute. Hori da, argi baliza, argi baliza. Sige! Ara, ara. Bueno, ez da galera hondirik izan, eh? Zorionez, ez hor... Osanbelaren... Pekabean, hor? Osanbelaren eta milaren zen arraune jo dut. Ondo libratu dute. Hor ez da gondori, une honetan, eh? Ne guztu dut, baliza hori horregatik jarria izango dutela, tampoko batzalera. Segundu bateko tartean. Hortxe dira Orio eta Hondarribi.
Kabo 7-8ra, Kaiko 10-11ra, Kaiko orain segundoak galtzen ari da. Txanda honetako lehendabiziko protagonista ekarriko dizuegu, Joaquin Rodríguez, Kaboko ordezkaria. Buenos días. Hola, buenos días. Bueno, habéis hecho muchos cambios en la trainera para hoy. ¿Cuál es el objetivo? El objetivo, pues bueno, pues intentar separarnos un poquito de los perseguidores, especialmente de San Juan. Ayer se le metió un poquito y hoy a ver si le podemos meter un par de puntos a cada uno de los que vienen detrás. Con respecto al campo de regateo, no sé si en Galicia tenéis muchas así en ría. Bueno, vamos a ver, es lo que hay, la marea está influyendo demasiado, vamos a remar casi en seco y bueno, aquí no hay problema de boyas. Mucha suerte para Cabo, gracias. Muchas gracias a vosotros. Cabo da Cruz. Begira lan erditan, Urdaibai, 9:36. Cabo. 9:49. Kontuak azkar egiten baditugu. Hori joke Kabori, 9 segunduko tartea, beraz... Urdai bai baina honek ezago. Bai, baina gutxi. Bi iru segundo. Oso gutxi. Daiko da, un metro más dentro que iba la pared, Solo un metro. Coge tiempo. Erreferentziak markatuz, zen horabidea, beste ontziak, zer egin behar dugu, zer komeni da, hortik laguntza ere behar da, lehorretik, prestatzaileak, klubeko beste laguntzaileak, dena behar du, informazio guztia behar du hor patroia. Hemen nola baita esateko, espioitza handia egoten da, espioitza, ezagerikoa baita baino. Guztiz legezkoa, garria eta egin beharrekoa. Hori da, kasu honetan bezala hori ikusiz, kaiku nondik doan eta abar. Eta alderantziz, eta ea nork asmatzen duen. Eta Orio eta Hondarribia segundo batean, Hemen da Bizkaitarra. Gaur erabat eraberritua, atzokoarekin konparaketa egiten badu. 9:53, 9. tokira. 8. litzateke Kabo, 9. Kaiku. Hondarribia erritmotan, 37 pala eskasean. Eta orain begira, Hondarribia eta Orio oso parekaturik, segundutxo bat, momentu batez parean ere bat. Zein ingo horra diren. Eta ez da hauetan, mutilek askotan, larritasun psikologiko izaten dute, eman da, diferentziarik eta diferentziarik. Zalantza ere bai. Zalantzak ere sortzen dira. Egira goian Urdaibairen denbora eta Oriorena, 9:37, jaun andreo. Arranka zen ingo horren. Ordua berriro hori jo. Hor arrankatu egin behar baita. Eskatu eta eskatu irako itzetxe berria. Abia dure hartzeko, Hasiera horietan. Horrek fizikoki eta ikaragarrizko desgaztea dakar. Hor behar dira. Aldizu eta indo erritmoa markatuz. El hortza atzean. Eta hemen dator Hondarribia. Balitzaren bila. Lan erditara orain iritsiko dira eta Hondarribi Orioren demora markatzen une honetan. Segundu baten bueltan dira, hasieratik bi izan ditu Orio, eta gero hortxe dira. Bandera eta dena aigian. Txalongarri honek hartu du. Propio Zabal. Segurutik. Zabal txaukeran. Eta hogeita amazazpi. Baina baborra ez da geratu ere egin, hankekoa. Abiadura. Ez da geniko. Hemen dugu estropada jaun andreok. Lan erditan Urdaibaik 9:36 lehen txandako garaileak. Oriok 9:37. Astillerok ere hori markatu du. Hondarribik 9:37. Eta gaur ere, Mikel, nire iruditzen zait. Tartea lehenbizi zabaltzen duenak, orain segundo bakarrean dira 10 minutuan. Norbaitek kuadrilla batean lortuko balu, 2 segundo. Tartea zabaltzea hori golpe gogorra emango dio besteari. Nolako estropadak ikusten ari garen. Itxasoan, ibaian, ikaragarrizko oreka ikusten dugu, hainbat eta hainbat aldiz ohorezko txanda. Harri-garria, garai batean bi biltze zirela baina orain. Guazen metro batzuk egitera hor, Oriotarrekin San Nikolas ontzira. Eamat! Arriba, Orio! Sigue! Wow! Wow! Wow!
dira hankekoak, palari, begiratu ere gina. Ema! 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 Terrible! Irudi bikaina, esportzu bizia nor, mutil dena. Irakoitz bera ere bai. Patoien zelkapenean, zelkapen nagusian, datu hau ere, begira jardu naiz eta oso urruti da Irakoitz Etxeberria, bi puntu bildu ditu demoraldian zehar, bere lanak zerbait gehiago, uste dut garbi merezi duela, horretaz ere hausnarketa egin beharko dute neguan puntu banaketa horri buruz ligako arduradun, azkenean klube. Aurrera zara! Pedro Mari Abandorekin gaude hemen, kaikukoen ordezkariarekin enjustor, eta ontsia saikapen agusiare begira unionetan, amaika garren tokian litzateke kaiku. Bai, bueno, gure asmoa azte buruntan zen, bueno, tres bat egin, eta uste eta atzo egin genuela, nahi kondo atra ginen, eta, bueno, gaur atzo kanpoan gerrote ziren da, gaur sartu dira, eta, bueno, epetu behar da, horreien arte debuta egiten dabe aurrekoa bi mutilak, eta, bueno, urtsio porraten. Atzo tripulaziorik kutxunena edo, gaur aukera bestei, bi debutari, agian kontxarako sailkatze estropada prestatzen. Bai, kontxarako danok gaude begira, ez da, bazen da hemen alde batetik goiko partean dauzen hor liga begira, eta gero hor playo gare nahiko garantzitsu da batzu entzako, baina, bueno, goger erdi edo goiko partean gaude nahi, eta, bueno, ez da gau inolako arriskurik. Sorterik onenak aikurentzat. Eskerrik asko. Bi segundo orain, Oriok Hondarribiari. Hor... Zotan, referentzia horre mutilei, segundo bat gehiago izateak, kera garrizko laguntza ematen dira. Beste bat orain, iru segundo, Oriok Hondarribiari orain. Argi ba ora, hau momentua izan daiteketa, Amalau eta berrogeita amairu. Hau momentuna hori horrentzako, ea Hondarribiak nola eusten dio. Untzitxo bat, eta gaur izan duten errentarik handiena. Baina beti dioguna, Hondarribiaren... Bai, haundienetako bat, horixe da, atzetik, joaten, dakien taldea dela. Hori jo da aurretik dena, ez nahaztu, goiko referentzia horrekin, hori jo urruka zorrotza hor, hemen, amalau eta hogeita zazpi. Urdaibai, amalau eta hogeita zei, orain, amalau eta hogeita zazpi horiok, astillerok, amalau eta hogeita zortzi. Astillero hortxe dabil, bien tartean. Hori eta Hondarribiren bisitaria da, gaur zelkapen nagusiari begira. Lau segundo orain, hiru lau segundo. Orain Hondarribiren aldeko GPS-a da, Ibon? Ea ba, hemen norabidekin eta ea zer gertatu den hor, Erne maniobran hartuko dugu, GPS-a dantzan ari da. Eta erreferentzia hau, benetan izan daiteke garrantzitsua. Hondarribia, errekuperaturik orain, eta bai, Hondarribia aurretik da begira datua. Nien bilen gaizki, barkamenak emendik ikusle guzti. Amalau eta hogeita iru Hondarribiren denbora. Amalau eta hogeita iru luze honetan asmatu dute ba. Urdaibai, amalau eta hogeita zei, Oriok amalau eta hogeita zazpi, Astillerok amalau eta hogeita zortzi. Hortxe buelta Hondarribiak eta nire ustez norabidearekin edo hortxe asmatu behar da honen argudioa nondik, seguruenik hortik aterako zen igor. Gutxi behar izaten da, eta begira, eta orain bost segundo, Ezet, lehen ere esan dut, erratu egin naiz eta barkamenak hemen diguztu. Erreferentzia Hondarribiaren aldeko. Normala da, datuen txalada ikaragarria dugu hemen eta guzti horrekin gertatzen da. Baina, hortik etorri da buelta. Orain bost, eta Hondarribik hirugarren luze horretan buelta eman dio egoerari. Eta lehen bi luzetan, segundu pare bat. Hiru ere bai momentu batean Orioren alde, eta orain hortxe dute gainera beti erreferentzia ikusi egiten bai dute, nondik dabilen Orio. Eta begira,
horrez dago ondori, begira, horko zutabe horiek, horrez dago ondori. 6-7 joan da diferentzia. Bai. Hor kontua da, ea orain urdai bai, tartean sartzen den. Ze aldaketa hundia. Hemen hori jotarrak. Irakoitze gainera orain hori kudeatu egin behar du informazio hori, mutilak horre konzentraturik eta sasoiko mantentzeko. Laster bukatuko da Orezko txandau, protagonistak gero ekarriko dizkizuegu, Oriotarrekin eta Hondarribiakin hitz egiteko aukera izango dugu, baina bien bitartean jakin dezazue Galizian bukatu dela playoffa, bigarren jardunaldia Ribadeon, webgunean eta ez dituzte daturik argitaratu, baina badakizu hemen ordezkari nahiko fina badaukagula, Suson Nuñezek esan digu, bueuk irabazi duela Perillori segundu bateko aldea bakarrik ateraz. Begira ba, bueuk, Perillo. Klasiko bat, Galiziako arraunketari dagokionez. Harrigarria orain Hondarribiarren bigarren estropada zati hau. Hori 7, 30 kabori, 29 kaikuri. Begira nondi datozen, eh? Estribor. Erne kabo amaitzen, kabo, kabo! Bai, kabo! 19:42. Kaboren denbora, ba, eunenekotan tiranekin, tiranek ere 19:42, zierbenak 19:43, San Pedroren zat oso albiste ona hori, eta zierbenaren zat txarra. Eta hemen datoz, Aulana jaun andreok, Hondarribiak erabat asmatu du, hirugarren luzean eta laugarrengoan ere hori baiestatzen ari dira, Ama Guadalupekoa trainerukoa. Bai, nik uste dut arraunean ere askotan topikoekin eta funtzionatzen dugu, eta itxasuan bai, baina gaur erlojupekoan ere haze lana egiten ari dira. Orain kontua da, ea Hondarribia eta hori horien artean, inok sartzen den, edo zenbait traineru sartzen dira. Ja, banderari begira ere, aukera galanta du hemen Hondarribiak, horrela eutxita, hemen dator kaiku, elmugara hurbiltzen ari da, Jose Luis Kortak prestatutako kuadrilla. Zien dator. Azken txampan. 20:05. Kaikutarren denbora. Eta zierbenaren atzetik kokatu dira. Kaikut 20:05. Pedreinak 20:17. Aldaketak aldaketa. Horrek adierazten du. Txanda batetik bestera. Zer baldintza ezberdinak izan diren gaurre. Orio! Bai, Orio! 19:27, honek esan nahi du bandera berdea izango dela Hondarribiaren zat. 19:27, Urdaibaik 19:24, eta Erne puntu sortatxoa ere izan daiteke Hondarribiaren alde gaur. Berrogei pala. Atzo Orio errekuperatu zituen puntuak, eta gaur Hondarribiari da, bere zalen bultzadarekin hemen, den-dena ematen, erlojupeko estropada, Ibai Zabalen, eta azken bi luzeetan, buelta eman dio egoerari Hondarribiak. Nola gaina, eh? Erlojupekoan, Orio bati, 8:09 segundo kentzeko, Atildadea behar da. Hondarribia, begira, Ama Guadalupekoaren zat bandera, eta lidertza sendotuta ere bai. Zorionak Hondarribia, hori estropada. Atzo ikaragarria izan zen ikusi genuena Portugaleten. Ze burruka hori eta kaikuren artean, ze estropada hundia, amaieran hori jotarrek, eta gaur Hondarribiak erantzuna. Hori bai, Urdaibai bigarren, 19:24, Hondarribik 19:20, hori jok 19:28, beraz, berriro, tartea 8 puntura joan da. 8 puntura, baina lehen 4 estropada falta ziren, eta orain, 2 bakarrik liga bukatzeko. Hori da, eta batez ere psikologikoki oso garrantzitsua, batetik aurretik geratu delako, eta erlojupekoan gainera 7 segundo terdi, atera ezki Hondarribiak hori, eta bueno, kontxara begira ere, bueno, ba, oso garrantzitsua Hondarribitarrentzat. Kolpe handia eman dute mai gainean gaurko honetan Hondarribiarrek, eutxi, aldena kudeatu, beti errenta duenak bentaja hori du. Gaur gainera, Ibonek azpimarratu du datua, eta nik uste estropada berak erakutsi digula horren balioa, ikusi egin dute nondi nola moldatu diren hori jotarrak, eta Orbañanosek
Noski, entrenatzaileak agintzen du hor, baita ere, barruko arraunlari esperientzi dunek, eta Amunarriz patroiak, hor, erabaki oso onak hartu dituzte, eta asmatu egin dute norabidearekin. Bai, bai, garbi dago. Argi eta garbi. Hor, biak ikusi ditugu, esate baterako, hor antolatzaile jarri duten buia hori jotzen, eta begira, estropada erdian, hortxe ziren, segundo bakarrean, eta nola eman dion buelta, Eta hor, biak behar dira, batetik asmatu, eta gero abilda dea. Eta erlojupekoan, gaur bezalako estropada fisiko batean, Begira, eman dio bagalanta. Ikaragarrizko buelta eman diote, eta estropada hundiak ikusten ari gara, hori ere hor dago. 19:20, Hondarribi garaipena hemen, eta lidertza ere berriro sendotu egin dute Ama Guadalupekoa trainerukoe. Mai gainean sekulako kolpea eman dute bai, Frantxiz, egunon. Egunon. Eta sorionak. Eskerrik asko. Beste bandera bat, eta hori gutxi ez, eta aldea sailkapen nagusian, ondituz? Bai, ez da, gaur ere sekulako estropada egin dute mutilak, bueno, ikusi dugu nola zegoen Ibaiaren egoera, ur gutxirekin, zailtasun handiko estropada oso gogorra, lehia estua hori horrekin, eta bueno, baita Urdaibai markatu zuen denbora hori hobetzeko, baina azkenean lortu indu. Kuadrilla beraren aldeko apustua egin du hor baina nosek, eta gainera, atzetik aurrera hori aurre hartuten txanda honetan. Bai, gure helburua gaur hori zen, gure txanda burrukatzea, ez genekien, txanden arteko diferentzia nola izango zen, ikusi dugu izan dela, nabarmena, lehenengo txandakoak ur gehiagoekin azkarrago joan dira, baina guk azkeneko txanda horretan lortu dugu, asko burrukatuz eta meritu handiarekin. Orain bai, ez da, asteburu hau igarota, kontxaz hitz egin behar dugu. Bai, horixe da bai urrengo estropada, eta bueno, hortan buru belarri jardungo gara aste honetan, eta bueno, ia ostegun honetan suertea daukagun. Bai, ba horrela den, eskerrik asko, Frantxiz. Bale, eskerrik asko zuei. Hurbilago dute liga Hondarribiarrek, erabakita ez dago, ez da gutxiagorik ere. Oraindik bi estropada falta dira, oso ezberdinak gainera bi estropadak. Bata Bermeon izango da, eta bestea El Corte Inglés bandera, atzoko estropada ere muan, Ibaizabaleko uretan. Hemen Karpintero, gaur ez du punturik bildu, baina aurkari zuzenak Aranberrik ere ez. Eta Karpinterok, patroien zailkapenan 21 ditu. Gaur Garmak 3, Zurinagak 2, Amunarrizek 1, eta zailkapen orokorrean, bi estropada falta dira. Karpinterok 21 puntu, Aranberrik 19, Zurinagak 15, Amunarrizek 10. Hemen txeduzue, begibiztan zelkapen nagusia eta elastiko txuriarekin Zierbenako patroia. Eta Zierbena ipatuta, zelkapen nagusian, Zierbenak eutxi egin dio 8. postuari. 80 puntu eta San Pedro 78. Zer den, San Pedro pasa dituen estuasunak aurten eta 9. Bukatuko du liga, eta 8. ere, hortxe, eskura. Hemen zelkapen nagusia, Hondarribiak 183 puntu, 6 bandera. Hori jok, 175 puntuko tartea bien artean, eta 4 bandera. Kaikuk 2 bandera eta 147 puntu, Kabok eutxi egin dio 4. tokiari, baina 3 puntuko tartea dago, Kabo eta San Juanen artean, hori ez dago erabakita, Portu eta Tiran ere 85 biak, Zierbenak eutxi egin dio 80 punturekin 8. postuari, hauek azken bi estropadetan izango dira. Eta liga bukatu da, azken lau hauentzat, San Pedro, Urdaibai, Astillero eta Pedreña. 11. Astillero, berez 11. playoffa jokatu behar du, baina ez da horrela izango. Hain zuzen, Kantabriak ordezkari bat behar duelako, araudienera arabera, zelkapen nagusiko 11. izan da ere, txartela badu, urrengo urtean goian aritzeko. Protagonista berri bat orain, Sara Gandarren eskutik, baina Hondarribia orantxe, bandera hartzera, elastikoa horia, sendotu dute lidertza, 8 puntu, Amunarri 8 da pozik, berehala protagonista gehiago Sara Gandarren eskutik, Anuzita jaunak, Bilboko Kirol zinegotziak eman dio txapela, Garagardo botila erraldoia ere bai, eta gero bandera. Begira, propio mutil guztiei, baina batipato zertze aldai veteranoari. Eta hemen da Bilboko bandera, Alkate jaunaren eskutik,
Arezzo jaunak eman dio bandera Joseba Amunarrizi. Zorionak Hondarribia, estropada ederra gaur hemen Ibaizabaleko uretan erlojupeko lanean. Posi dira, badakite, pausu ikaragarria eman dutela bigarren goz liga irabazteko. Pentsa ez, Arauzko estropada eta gero, hori opuntu bakarrera jarri zen, eta bi aztegukara geroago, ba, sortzi puntuko aldearekin, ba, azkeneko txampa, demoraldikoa, bueno, oso ondo ekingo diote. Aurrera zara. Agustin Arambururekin gaude hemen, Bermeotarren presidentarekin, bueno, soriona. Bueno, eskarrik asko. Ha sido llevaros esa primera tanda, os ha servido para quedar segundos en esta quinta bandera de Bilbao, ya podemos respirar tranquilos. Bueno, oye, es lo que toca. Ellos te van marcando los tiempos, saben tus referencias. Teníamos una pequeña ventaja por la marea, pero ellos, yo creo que la referencia de Orio, que tenía que ir a ganarles, y luego sabiendo los tiempos nuestros, pues bueno, pero Hondarribia anda mucho, no vamos a engañarnos, ¿eh? De cara al playoff, que todo el mundo quería evitar esa undécima plaza, finalmente vosotros habéis librado. No, el playoff, pues ahora lo tienen complicado los que van a subir, que van a ocupar una plaza, por como está la CT, que Astillero no puede ir. Y bueno, es lo que hay, lo que queremos nosotros, ¿no? Habrá que cambiarlo, creo yo. ¿Quieres decir algo a la Liga San Miguel? Bueno, yo quiero decir a la Liga San Miguel y a la afición de Bermeo, referente a la regata de Bermeo. A nosotros la verdad es que hemos sido tratados estupendamente en todas las regatas que hemos ido por el público, y yo pido que no haya malos entendidos, no haya nada, y ese día sepamos estar a la altura, que hagan la protesta que tengan que hacer, pero siempre con respeto, que las aficiones somos muy grandes y porque haya elementos que son un poco esto, no tienen que enturbiar las relaciones entre clubes. Venga. Eskerrik asko, Agustin. Venga, kanzatu. Aramburu jaunaren mezua, eskertzekoa, eta hor dago berak egindako deialdi hori zale guztientzat, kontuan izan, Bermeok ezin izango duela parte hartu bere herriko estropadan, eta hori noski albiste gogorra da, baina hori da, epaileek erabakitakoa, eta hori bete egin behar da, eta balio bikoitza du Aramburu jaunak egindako deialdi honek orain. Bai, eta zuk eskertu duzu, eta nik ere bai, eskertzeko modukoa, ba, bueno, Arrenoko agintariek eta horrelako mezuak, ba, zalei eta bidaltzea. Ea ba, zer dioten hori jotarrek gaurko estropadaren ostean, Arostegi jaunarekin da, Sara Gandar. Ba, bai, berari galdetuko diogu, ea nola ikusi duzun gaurko estropada, zailkapen nagusian berriz ere handitu du Hondarribiak aldea. Bai, Hondarribitarra gaur izugarrizko estropa egin dute, zorionak eman bertzaile behaiei, bandeira ziute, liga ere nik usten deniko erabakita utzi dutela, eta bueno, estropa nola ikusi dute, ba, oso gogorra, ikusi besteik ez dago nola dagoen herritua, aitzak eta arrokak eta ikusteia hor oso urgutxikin, mutilak izugarrizko paliza hartu duela seguru, eta bueno, oen errekuperatzea, ostegunea behira. Hori galdetu behar nizun, zailkatze estropadari begira, zer? Ba, zailkatze estropadari behira, helburu bakarra, zailkatzia. Eta, bueno, lehenengo zatu izuten bezala garrantzu izango da ondo rekuperatzia, gaurko esfortzutik, eta ostegunen, gure estropada egiten baldin badeu, zailkatu behar deu, eta hori teak jumer deu. Sorterik onena hori horrentzat, eskerrik asko inak. Venga, eskerrik asko. Arostegi jaunaren azalpenak eta balorazioa, eta estropada berezia ikusi dugu gaur, oso gogorra, beti dira gogorrak urauetan Ibon Gaztainazpi estropadak, gaurkoare bai, eta gainera estropadak ekerre digu aldaketa handia, lehen joan etorrian, hori jo Hondarribi baino beto moldatu da, alderantziz bigarrengoan, Hondarribiak esan du, hemen gaude eta asmatu egin dute. Bai, eta normalean esaten duguna, erlojupekoan diferentziak ateratzea, edozein kirolean zailago izaten da, bai, ba, bueno, ba, linean botatzen diren estropadetan baino, eta alde horretatik Hondarribitarren bigarren estropada erdia, erakutsi dute ez ondo mugitu direla bakarrik, baizik eta fizikoki, ahalmena handia eta erritmoa igotzeko ere bai, eta ba, bueno, pentsa hirugarren eta laugarren luzean, okerrezpanago. Datuek ez dute gezurik esaten. Azkarrenak, azkarrena hirugarren luzean, Hondarribia izan da, laugarrengoan ere bai. Baldintzak azkarra gota. Tarteak markatuz. Hirugarren luzean Hondarribik Berme hori hiru segundu, hori lau. Eta laugarren luzean,
Hondarribi gori hori, ba, beste hiru eta Urdaibai berari ere segundutxo bat. Bai. Asmatu egin dute. Bai, asmatu eta berriro errepikatuko dute. Horrek esan nahi du, sasoiz oso ondo daudela. Hor askotan batioak aipatzen ditugunean Orio, Urdaibai aipatzen ditugu. Guk datuak ez ditugu manejatzen, baina hor norbaitek badu egurra horre ere. Bestela ez baita posible hauek egurra eta egurra, kilotan seguruenik aurkariak baino ontzi arinagoa. Bai, zehatz mehat ez dakitzu, baina Orio baino bataz bestekoa ba 3 edo 4 kilo izango dira. Hondarribia 76, 77 kilo inguruan egongo da. Orio 80ren buelta hortan. Hori haie jakingo dute. Zehaztasun ez dakigu. Zukaldekoak dira. Bai, baina arraunlarien perfila ikusita antzeman daiteke hori, eta gu horretarako gaude ikuslei ditugun datu horiek ba, eskaintzeko eta laguntza hori emateko, eta argi dago gaur, batzuk estropa da, kaikuk adibidez, ba, erabili duela, ba, beste mutil batzuk lanean jartzeko, eta bar, beste batzuk liga jokoan, eta bai Hondarribi eta baita hori jo, irten dira, irten behar den bezala, den-dena ematera, asko dute eta jokoan. Hori da, eta bueno, azken urteetan liga garrantzia irabazten ari da, jendeak liga irabazi nahi du, eta hori gaur garbi ikusi da, garai batean, kontxa aurreko azken estropada, bueno, jendeak ez du izango bota, baino asko planteatzen zuten erabat entrenamentu modura osteguneko zelkapen estropadari begira. Eta gaur Oriok eta Hondarribiak, nabarmen biak joan dira, liga bila, eta nik uste dut hori ligarentzat ona dela eta eskertzekoa. Ederki, ba, Sara Gandara lankidea agurtuko dugu, berehala gainera gaur egun albistegiko kirol tartean ere izango dugu. Sara, emozioa bai, eta pentsatzen dut bat ipat Orio eta Hondarribiko arduradunek egon ezin handia izango zutela, ez da? Azken txanda horretan. Ba, bai, euren artean lehia benetan gogorra ikusi dugu beste behin ere. Gaur hemen Ibaizabaleko uretan azkenean Hondarribiak irabazi du gaur, eta gainera sailkapen nagusian ere aldea handitu du. Beraz, txanponaren alde batean Hondarribiaren posa eta bestean ba agian Oriotarren ba tristura edo horren aurrean. Aurrera doa San Miguel Liga, datorren ostegunean ondo esan duzuenez, sailkatze estropada, kontxarako sailkatze estropada izango dugu ikusgai, eta badirudi, ba, denboraldia bukatzear dela, eta horixe izango dugula urrengo jomuga garrantzitsuena, kontxari begira danak orain, eta agurreguna ere izan da gaurkoa, Pedreinak ondo dakizuenez agur esan baitigu, eta gainera hemen ordezkari guztien artean sekulako despedidare egin dute. Eta, bueno, ba, uzten badidazu, Banoak Orrikara estudiotara, Mikel. Ederki zara, ba, ez zuten gutxiago merezi Pedreinakoek, gauza bada maila galtzea, baina beste gauza bada nola galdu. Azkenak izan dira, baina Ibon Gaztainazpi duintasuna galdu gabe. Hori da, ustalean eta bili ziren kaskar, ekaina ustalean, baina nik uste du treneru aldatu ezkeroztik nabarmen gora egin duela, eta txalogarria do, kirolariari eskatu bertzaiona behintzat, bete dute, eta gaur ere etorri, denbora ere, bueno, aurten ez daukate malik, baina lehiatuz, eta Pedreina batek daukan historiarekin, tradizioarekin eta ligatik joan behar duen bezala. Ligak orain eten aldia du, eta goian gauzak ba, nahiko ongi jarri dira, berde itxurarekin, Hondarribiaren alde horiorekin duen lehiari begira, baina erabakita, oraindik ez dago. Ta datorren astean zer? Datorren astean Donostiako bandera, ostegunean zailkatze saioa zuzenean Euskal Telebistan izango duzue. 4:00tik aurrera programa berezia, 5:00tan emakumeak eta gero gizonezkoak izango dira 6:00tan. Hemen ere ez da erresa kiniela asmatzea, Ibon. Ez, eta gainera gauza bat esan behar dut. Aurten itsaso hondirik ez dugu ikusi, ez dugu izan, eta asteburu honetan, bueno, atzo Portugaleten eta gaur hemen izan gara ibaian, baino itsasoa pixkatan begira egon garenontzat mugitzen hasi da, hau ohiko bisitari izaten da irailean, eta bueno, hori ere ni iruditzen zait hiru estropadetatik bakarren bat behintzat ikusiko dugula, ba aurten oraindik ikusi ez ditugun bueno, itsaso berdeekin eta bar, eta bueno, ba kontxa bat hor, ura beste estropada bada, ez dute izango zerikusirik ez duela honekin, baina han besteak beste lau zozketa daude, osteguneko ordena, lehenbiziko igandeko bi txandak eta bi igandetako kale zozketak, eta atzo zaten genuen agurtzerakoan detaileek eta nabardura txikiek erabaiko dutela, iruditzen zait
zosketetan suerterik ez dauganak ez duela banderarekin amo. Garesti izango duela bandera, bai noski. Ederki ikusentzuleok, Hondarribia gaur nagusi hemen Bilbon, gainera estropada honetan, Bilboko banderan markatutako kronorik onena horixe izango da, hemendik aurrera, Hondarribiarrek gaur markaturikoa, Bilboko banderaren bosgarren edizioa da, hemen garai batean Bila de Bilbao handia egiten zen, izugarrizko ospea zuen bandera, baina beste garai batu ziren, eta hauxe izan da, gaurko egunak arraunketari dagokionez ekarri diguna. Besterik ez, eskerrik asko, ondo segi eta ostegunera arte, kontxan izango gara, zintzo, agur!